bat gehiago Lizarraldeko albistegietara. Egun oneneko. Gaur behatzai Lizarraldean gaude. Gaur erdiarako arteari buruz itxingo dugu. Honetan bitalde daude, erromanikoa eta gotikoa. Orain erromanikoan aztertuko ditugun artelanak. Santiago Katedrala, Moisak Portada eta Taureko Horma Pintura. Eta hauek gotikoan aztertu ditugun artelanak. Chartersko Katedrala, Remiseko Katedrala, Arnold Finisenaren emazteak, atseginen baratzea El Bosco. Hau izan da gure lana, espero dugu gustatzea. Mirasker gure lana ikusteagatik, laster arte.